Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Kuna zata utxu nagore, punto, ongi. Kaixo. Kaixo, bai. Nire galikoa da, perfecta. Gaur herrikulturan elementu eta esaera gehienetakoa utzi duen filma bat izango du aipagai. Besteak beste, horri esker, 80ko hamarkadako batzuk, esan ahal izan genuen naturaltasun osoz, Que pasa McFly. Eta bueno, filma aipatu dut, baina egiari zor, filma horren ikonoaz itzengo dugula. Nire ustez ikonoa. Bai. Autoa, Autoa. ez, denboraren makina mugiko horrori, DeLorean autoa. Hori, Eta zuke aipatu duzun filma, euskeraz etorkizunera itzulera, bai. Back to the Future, 1985ko filma da. Eta bai, zuke aipatu duzu McFly, eta Marty McFly zen protagonista, Michael J. Foxek antzez zuen... Betiko rola. geratuko zaiona, Bai. geratu Bai. zaiona. Bai. Eta, azkenean DeLorean markako autoa erabiltzen zuen, denboran aurrera eta atzera bidaiatzeko, guk podcast honetan egiten dugun modura. Izen buru txarra, podcasterako. Igual, hori ministerikoa baino hobea. Bueno, Desberdina. Bai. Bai. Eta, hori da, ez? DeLorean izena entzun da. Batzuei egia esan, igual Zarauzko musika taldea etorriko zaie gogora. Gaur egun bai. Baina gure belaunaldikoei eta ondorengo batzuei eren ikuste dut filma. Baina esan behar da filma DeLoreanen historiaren amaiera besterik ez dela, eta DeLoreanen historia, kotxe honen historia oso goraberatsua dela. 1970 eta 80ko hamarkadako hainbat krisi eta gatezkei lotuta egontzena, eta porrot baten historia ere bada, ez? Amaiera zoriontsua izan arren, porrota izan zelako auto hori. Baina azteko guazen muñera, nondi dator DeLorean hitza, hori zor diogu. John Zachary DeLoreanen abizena zen. John DeLorean 1925ko urtarrilaren 6an jaio zen, Detroiten, beraz automobiltzaren hiriburuan, ingenieritza ikasketak egin zituen eta nun hasiko autoenpresa batean hasi zen lanean, zehazki Chrysler enpresan. Gero Packard Motor Companyn ere jardungo zuen, eta 1956an General Motorsen hasi zen. Berehala egin zuen enpresan, eta 1975an 40 urterekin dibisio buru izendatu zuten. Eta inoizko gazteena izan zen postu hori lortzen. Ondo jonzitzaion. Bai. Printzipioz. Bai. Bere lanik ezagunena Pontiac GTO modeloa izan zen. 1973an merkaturatua, eta muscle car edo giar autoen gamako lehena izan zen, ez? Bai.
Maselkarrak, badakigu zer dien auto... Nik genekien izen hori zutenik, baina gero irudia ikusita bai. Bai, eta egokia da izena, ez da? Bai, agian barruan doazen entzako definizioa izan ziteken, ez? Bai. Ginesetako flipauak eta... Bai, kontua da hori, maselkarrak dira oso auto handiak, astunak, potentzia handikoak, oso azkarrak. Bai, oso guapoako la luziak eta Bai. kapoan, tunin hitza bendik ez ditzen zenean ja, kapoan alako zulo azkar dijoazten itxura amateko goza horiek eskatenak eta... Eta, bueno, formula oso simplea da, astuna azkarra berdin, erregai kontsumo beldurgarria. Bai. Eta, bueno, iritsi gera 1970ko hamarkadara, eta bi krisialdik joko zuten hamarkada horretan DeLorean. Bata nazioarteko krisia eta bestea barne krisia, pertsonalagoa. Izan ere, hamarkada horretan DeLoreanek 50 urte bete zituen. DeLorean gizonak. Bai, John DeLoreanek. Aspare. Eta gimnasioan apuntatu zen. 50 urtekin. Ba, ez dakit, lehen xeago hasiko zen ja, ba hori, pixka bat, ez? Horia krisia etortzen da. Bere autoestimoa eta gorputza puztu zen, ez? Eta balio alzion zezertako. Ez dakit, dibortziatu zen, eta hasi zen baita ere, bera baino askoz gazteagoa ziren supermodelo, aktore, abelariekin ateratzen. Adibidez, Tina Sinatra, Kelly Harmon, Ursula Andress, ni azken hori ezagunik ezait, bai, Bond neska izan dako aktorea. Eta berriro ezkondu zen Cristina Ferrare modeloarekin. Demasiadas mujeres, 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 demasiadas mujeres. Un WhatsApp sin abrir, hablando de cosas que no dicen nada para ver si aún estás. Borracho en Miami, volando para la de vuelta a Madrid. Cuéntame cosas que no me hagan daño cuando volverás. ¿Qué horas por allí? Gimnasioan apuntatu eta Jack American Dream. Bai, eta gainera, lan utzi zuen, General Motorsen, eta bere enpresa propio ere sortu zuen. Krisisako nabizitzen zuen eta zantzen benga. Bai. Baina esan dugu beste krisi bat, nazioartekoak kasu honetan, edo beste krisi batzuk ere izan zirela marka horretan, zehazki bi petroleo krisi izan ziren, lehen petroleo krisia 1973an, Jom Kipurreko gerrak pizutakoa, horre ere Israel tartean. Zehaztuala. Bai. Eta gaina hori izan zen, justo DeLoreanek General Motors utzi zuen urte berean, 73an. Arabiarren embargoak petroleoaren prezioa 4 aldiz biderkatzea eragin zuen horrek. Eta beste izan zen, 1979an, Irango irautzak eta Iran-Irak gerrak pizutako krisia, eta kasu honetan prezioak ez diren hainbeste igo, baina bai, 2,7 aldiz biderkatu ziren. Iruko estea ondo dago. Oliba antzera. Hori da, bai. Eta gogoratu behar dugu, DeLoreanek General Motorsen zegoen bitartean behintzat, erregai asko konsumitzen zuten autoak egite zituela. Gaixoa gure ez dakari, Arabiaragok ez dute konsiderazio horik eta gerra bat hasi aurretik, jode galdetu aurrena. Hori da. Ia ondo datorkien, bide naturalak espoliatzeaz bizi den jendeari. Bai. Tirokasi aurretik. Kontua da esan bezala, 1973an General Motors utzi zuen, edo bota zuten, tipo neko jasain gaitza omen zen. Bai? Bai. Asko ligatzen zuen, ez? Ingeniari baino gehiago, rokizar batek bezala jokatzen zuen, eta batzutan rokizar autodestruktibo batek bezala ere bai. Kontua da, 75ean, justu 50 urte bete, eta DMC, edo DeLorean Motor Company sortu zuela, eta auto erabat berritzaile bat egiteari ekin ziola. Ointxe dator denok ezagutzen DeLorean. Hori da. Eta ez bera. Hori da, kirol auto bat izango zen, auto deportibo bat, diseinu berezikoa, oso azkarra, baino asko zarinagoa, konsumo gutxikoa, eta beraz, ekialde hurbileko edo hortaineko gatazke gainbeste ezkezkatzeko modukoa. Beitu bera. Esatea, Ze azkarra. Elkarritzen ari dira hor, berdintzait. Nire auto, kirene kirol auto ederronek gutxiago konsumitzen duenez, ez zita inbestera egiten. Eta gainera salmenta prezio neko merkea zuen, gama hortarako, horretako auto batentzat $12,000 salduko omen zuten, hori izan zuten hasieran, eta horregatik jarri omen zuten ere modeloari DMC izena.
Zeguk DeLorean bezala ezagutzen dugu, enpresa horrek beste autorik ez zuelako atera. Eta, baina, bueno, DMC-12 da izen teknikoa. Bueno, opari bat gizateriari dena da ona. Bai. Eta gainera beti beste mesedetan egindako autoa. Ikusten? Bai. Beste adibide bat jarriko DMC-12ak altzairuzko karrozeria izango zuen, hori ere datu ezaguna da, ez? Eta etzen ezer doilduko, ez zuen pinturarik edo beste, ez, babes geruzarik behar, ez zen beste kimikorik, ez, gehitu behar. Eta DeLoreanek berak esan zuen, bere langileak gogoan izan zituela erabaki hori hartzerakoan, autoen pinturak oso toxikoak eta kaltegarria direlako, ez, manipulatzen dituzten langileen osasunerako. The Green DeLorean. Bai. A ber, gainera ekoizpen kostuak jaitsiko zituen horrek. Beste eskulan kostuak, baina hori ez zuen esan. Bueno, gorak ere ekitzen diren kotxekotak asmatu zituen gizonari, hori eta askoz gehiago markatu haze. Hori da, bai. Eta gainera diseinuan, bai, nik uste asmatu zuela, diseinu berritzailea izan zezan, Giorgetto Giugiaro, bai, italiar diseinatzailea. Zailo honetan bete izan guapoak gertzen dira, edo nondik. Italiar diseinatzailea, Piemontekoa, kontratatu zuen, eta Giugiarok aurrez Ferrari, Alfa Romeo, edo Lamborghini rentzat autoa diseinatu zituen. Guapo danak. Bai. Badakizu bitxikeria bat, Lamborghinik, kirolautoak, deportibo, ez, luxuzkoak egin aurretik traktoreak egiten zituela. Bai? Eta oraindik ere Lamborghini traktorea... Traktoreak, bai. Agian norbaiti ilusioa egingo dio Lamborghini bat izatea, eta igual, ez, autoa... Erosteko ez zaio iristen, baina agian traktorea, bai. Lamborghini traktore baten gainean zagarrotegira heltzea hor, ez da txarra, aztigarra gain. En fin, bueno, eta, kriston diseño guapoa? Helburua lortu zuela batez ere ateekin, ez? Alboko ateak, goraka irikitzen diren ate horiek, kaio egoen itxura hartzen duten horiek, hori azkenean ezaugarri bereizgarria bihurtu ziren, ez? DeLoreanen autoarena, eta hor bai asmatu zutela. Nola du Pepek erabili irudi hori, Egia. Bueno, mentxe. Iturgaitz, orain ja denbora libre gehiago dakala, hortxe proposamena egiteko zure alde. Gainera hori DeLoreanen historia esan dugu, porrotaren historia denez, agian hortik ere ikasi dezakete. Beraz, ia dena prest zegoen automozioa, ez, goiti bera alatuko zuen auto irautzailea ekoizteko, baina ja, 70ko hamarkada amaitzen ari zen, eta DeLoreanek ez zuen fabrikarik, ez da nahiko inbertsiorik ere, autoa ekoizteko. Ekoizpen planta Puerto Ricon jartzeko aukera lantzen aritu ziren, baina azkenean, 1979an, kokalekoa eta inbertsioa Britania hunditik etorri ziren, eta zehazki Margaret Thatcher, lehen ministro hautatu berriaren gobernutik. Interesgarri jartzen nahi da. Nik ikusten dut, Thatcher burdinezko dama DeLorean batetik ateatzen berak berezko zuen alegrantziarekin. Hori da, bai. Eta hile voluminoso horrekin. Horregatik ateak horak ere egitzen ziren. Bai, burdinezko dama, baina nik uste alambrezko hilea ere bazukala. Metala zen. Kontua da, $100 milioi inbertsioa behar zuen DMS-ek, ekoizpena martxan jartzeko, eta Britainiar gobernuak 120 milioi jarriko zituen, eta gainera fabrikarako kokaleku ezin hobea ere eskaini zion DeLoreani. Nun jarriko? Nun. Belfasten. Hore. Bai. Oendik eta irudu bea, Thatcher DeLorean batetik ateatzen, Guinness bat eskuan duela. Bai. Eta Belfast gainera, garai horretan, badakigu, leku baketsu, lasai-lasaia. Bai. Zer da, kontua, proiektua erakargarri eruditu zaiola Thatcherri, alagian gimnasioan emandako orduei esker, ez, burdinazko dama biguntzea lortu zuen DeLoreanek. Hori, ez dakit, mundu honetan jaio denik hori lortu duna. Ez zen ez bata eta ez bestea izan, Belfasteko gazte republikarrak fabrikan okupatuta kontrolatzea eta hotzantzea zen Thatcherren helburua. Helburu klasiko bat, edo nondik. Bai, lortuko zuen? Kostako zitzaian. Bai. Ikusita giro polita zegoen gare hortan. Eta gainera fabrika literalki gatazkaren erdian zegoen. Erdian? Erdian. Dunmurri auzoan eraiki zuten, Belfasten, Lisbon kale unionistaren eta Twinbrook State Republikanoaren artean. Pixka bat, ideia bat egiteko, ez, testugunean jartzeko, Twinbrooken bizi zen Bobby Sands espetxean sartu baino lehen.
imaginatu loneko langiro sanoa zegoen fabrika hartan. Kafe orduan oso ondo pasatuko zutela ziur naiz. Irakurri dut, ez dakit iturri fidagarria ziren, baino berezita zeudela. Berez eraikinak, edo plantak 6 eraikin desberdin zituen, eta unionistak eta republikarrak, protestanteak eta katolikoak ez zituzten nahazten. Iria bera hola zegoen, Horregatik. beraz fabriketxo bat gehiago, Bai. errezi bat gehiago jartzea, pues. Bai, gainera, autoaren ekoizpena uste baino gehiago atzeratu zen, epe guztiak gainditu zituztelako eta aurrekontuak ere bai. Azkenean 1981 hasieran jarri zen martxan eta hilabete batzuk geroago, maiatza inguruan, atera zen lehen DeLorean autoa fabrikatik. Eta zer gertatu zen 1981ko maiatzean? Hori bai. Bobby Sands, Tuinbrekeko bizilaguna, kartzelan hiltzera, 76 egun, ez da? Okeraz banago, 76 egun gosegreban egon ondoren. Eta horrek, gazteak otzontzea baino, gazteak piztea eragin zuen, eta Iran sartzeko voluntario kopuruak izugarri egin zuen gora. Go on home, British soldiers, go on home. Have you got no fucking homes of your own? For 800 years, we fought you without fear. And we'll fight you for 800 more. If you stay, British soldiers, if you stay, you're never gonna beat the IRA. Those 14 men in Derry are the last that you will bury. So take a tip and leave us while you may. Go on home, British soldiers, go on home. Irakoak DeLorean batetik ateatzen orduko larruzko txupa eta kaputxa beltza soinean, piti bat errebitartean, nik hori ere ikusten dut. Ez zabiltza oker, obintzat susmoazuk egon ziren aurrerago. Kontua da, autoa bera etzela espero bezala saltzen ari, besteak beste aurrikusi baino askoz garestiago zelako salmenta prezioa. Bikoitza baino gehiago esan zuten, esan dugun bezala, $12,000 salduko zutela, eta 25,000 jarri zuten salgai. Bai. Bueno. Bikoitza eta pixka gehiago. Merkatu da lagunak. Bai, eta gainera askoz mantsoagoa zen. Kirol auto bat izateko, hasieran agintu zuten 0-tik 100 8 segundu baino gutxiagotan iritsiko zela, baina 10 segundutik gora behar zituen. 2 segundu gehiago? Bai. Bueno, onartezina. Oso askotxe horrekin. Bai. Gainera, zarata arraroak ateratzen omen zituen, kaio ego ikusgarriaiek ez ziren irikitzen, edo isten, oso erraz matxuratzen zen. Ez den pagotxa. Bai, gainera, konpainia dirusarrerak behar zituen, eta orduan zer egin zuten, inbertitzaile nagusiari, hau da, Britainiar gobernuari, Margaret? Diru gehiago eskatu zion DeLoreanek. Eta Thatcherren gobernuak susmoa zuen John DeLorean iruzurra egiten ari zela, haien diruarekin, eta $1982an fabrika istea erabaki zuen, burdinazko damak eta altzairuzko karrozeriak talka egin zuten. Eta hori baino lehen guztira 9,080 auto. Atera ziren fabrikatik, bai. Beste buelta eta txiri buelta eta gero gutxitxo, ez? Bai. Bueno, bildu mazalentzat agian ondo. Bai, horrela esklusibagoa bihurtzen da hori, bai. Bai. Baina hori gutxi balitz, eskandaloa piztu zen DeLoreanen inguruan, FBI eta DEAk, DEA da drogen aurkako agentzia. Jankia. Bai, investigazio bat martxan jarri zuten, 1982an, eta hori urtearen amaieran, prentxan atera zen, eta kontua omen zen. Kapital bila, DeLorean $24 milioi droga, kokaina, zehazki, salmenta batean nahastuta omen zegoen. Omen joan. Bai. Eta diversifikazioa ditzen zaio orain. Hori da, bai. Gainera, operazio horretan iraren babesa eta laguntza izan omen zuen. Venga, dana horrura. Orduan ira komunikatu bat atera zuen. Esanez, ez dugu inolako traturik gangster horrekin. Ara. Bai.
Eta esatezuen ere, DeLorean proiektua hasieratik lanpostuen eta ustezko operatuzenaren truke Belfast mendebaldean daukagun oinarria ahultzeko Britainiar gobernuaren estrategia hutsa da. Eta gure Zakaria jaunarekin, berarekin, ira, farlopa, tatxer, honek euskarazko prentsa prekaritatetik ateako zuen asteburu baten. Bai. Eta pipapun. Eta venga. Bai, egia, eta gainera jarraitzen zuen, urrengo erantzuna etorri zen DeLoreanen abokatuaren eskutik, eta esan zuen, ohore bat zela, terrorista batzuek, bere bezeroari gangster esatea. Bai. Beste klasiko bat. Eta azkenean biak ados zeuden, hau da, DeLoreanek fabrika itxi ziotenean esan zuen erabaki politikoa izan zela. Istea eta jartzea ere, bai. Bai. Eta bertan, behintzat hortan batzeto zen, DeLoreanek ere esan zuen finantzaldetik oso ondo zijoala enpresa, eta hori ja ez dakipa. Egiak eta bezurrak. Ba, bueno, iritsikira, esan bezala, 1982 urte amaierara, eta momentu hortan, DeLorean dago, kasu surrealista horrengatik epaiketaren zai, fabrika betiko itxita ez, zegoen ja, eta 2500 langileak kalean zegoen. Hala, ondoria. Beitu, lehenko gezurrak eta egia, ala gezurra, begi artean, sudurra. Pues, amaiera beti iguala da. Bai. Zatxerrek langileak kaleratzea. Hoxe ba. Bai, eta gainera DMS-eko 2500 langileoiek ez ziren dakigunez Zatxerren gobernua kaleratutako bakarrak izan. Hala izan balira. Pareat urte geroago, 1985ean, kaleratzea gora egin zuten, eta gobernuaren aurkako mobilizazio eta grebak gailurrera iritsi ziren, nagusiki ikatz mehatzarien eskutik. Horrelako maitasun poemak kantatzen zizkioten Euskal Herrian Tatxerri garai, inguru hoietan. Bai, garai gatazkatsu hoietan. Han eta hemen. Bai, kontua da, 84-85 DeLorearentzat bakea eta gloria urteak izan zirela. Bai. Hola, borobil. 84an egintzen kokaina eta iran hasten zituen auzi horren epaiketa, eta John DeLorean jakina absolbitu egin zuten, ez zeukalako ezanka ez bururik. Pues de montak ez zuen hobeto bingo, Yoga da maestra. Bai. Ondo eta zitzaion. Zer gainera gero etorriko zen, benetan etorriko zena. Bai, egia da, ja fabrikak DMS enpresak ez zuela aurrera egin, DeLoreanek ez zuen kotxe gehiago ekoiztuko, baina... Zertako behar duzu, McFly baldin badakazu. Hori da, kontua da hori. 85ean, Steven Spielberg eta Robert Zemeckisek bat egin zuten, eta erabakin zuten pelikula hortako denboraren makina hori DeLorean auto bat izango zela, eta zorigaiztoko auto hura mitu bihurtu zen. Eta orduko meok zenbat flipatu genuen horrekin. Bai. Hori bai ez dagoela ordaintzerik, ez farlopatan, ez tatxerretan. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide. Argia, txikitik eragiten.